Jarraituko dugu, etenaldia egingo dugu hori bai mailaren bueltan eta elkarrizketaren tartean jarraituko dugu kontu honekin. Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia, berretxia izan dena karguan daukagulako gurekin, Iban. Alaxe, bai, zuzendaritzako batzorde horrek berritu hartu du, amos lagun berritu direlako, zerrenda bakarra aurkeztu izan da, alor kritikoagoan barruan egon da beste mugimendurik, baina zerrenda bakarra aurkeztu izan da, eta ondorioz Arkaitz Rodriguez buru duen zerrenda hori berretxia izan da. Beste urte batzu ez beraz idazkari nagusi izango da. Arkaitz Rodriguez, sortu alderdian. Rodriguez jauna, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon, eskerrik. Gaztetuta datorren zuzendaritza bat da. Ez dakit, ezkerreko alderdi batek gazte izan behar duelako definizioz. Ala hor bestelako irakurketa bat ote dagoen, hildo berri bat, egiteko modu desberdinak ote datozen sortu da, orain arte agian ikusi gabea garenak? Bueno, batetik gauza jakina da, baditugula kideak, bueno, belaunaldi, ez, konkretu batekoak, kasu askotan bizi osoa emantutenak lanean, borrokan, eta dagoeneko ateratzen ari direnak, ez. Horrek eskatzen du, errelebo bat, ez, edozein alderdi edo mugimendutan eta gurean ere bai, ez. Eta bestetik gauza jakina da, ez, ezkere abertzalea aspaldi luze honetan, ba, bere burua egokitzen ari dela, ez, egokitzen ari dela, errealitatea bera ere etengabean egokitzen delako, eta guk izan nahi dugulako une oro, ez, eta errealitate orotan albait eraginkorrenak gure helburuen bidean aurrera egiteko. Baina duela 10 urteko ezkerra abertzalea sortu eta gaur egungoa oso desberdin ikusiko ditugu, ziklo aldaketa bat etorri da politiketan ere. Bueno, nik uste du nabarmena dela, ez, duela 10 urte gai izan ginen, gai izan zen mugimendu hau, gure antolakunde hau, estrategia aldaketa oso bat sustatzeko, ez edo nolakoa gainera, ez, esan liteke, bueno, 180, ez, graduko aldaketa bat egin genuela, ez, eta egin genuen aldaketa hori horretxegatik, ez, ulertu genuelako, pentsatu genuelako, bueno, askapen prozesua berak, ez, hala eskatzen zuela, ez, eta ulertzen genuelako, ba zela, ez, unea eta beharra zegoela hartarako, ez, egokitzapenaren ostetik etorri dira 10 urte hauetako urratsak, ez, beraz, uste dute hor nabarmena dela, ba, egon badagoela, ez, aldaketa importante bat, eta hori ere, nolabait, bueno, personetan eta egiteko moduetan eta oro har gure praktikan, ez, antzematen dela. Herrigaia ponentzia horretan, zu buruz daituen ponentzia horretan, datorren estrategiari begira jarrita, ardatzak asko izango dira, nik hiru nabarmenduko ditut, bat, lehenengoa gehiago izatea, alderdi politiko guztiek nahi duten bezala gehiago izan, bi, erakundetan botere handiagoa izatea independentismoak, eta hirugarrena, independentismoa bera, kontzeptu eraldatzaile moduan, ez da, subirautza gehiago, gauzak beste modu batera egin, eta hobeto egiteko ala dio ezkerra abertzaleak, eta ez, Euskal Herrian bakarrik, Europa mailako fenomeno bat bezala, ez? Estaturik ez duten nazio hori guztiak elkarrenen egin dezaketen zerbait bezala, ez? Europan ere oihartzuna izan dezan. Gehiago izateari buruz, EH Bilduk nondik eta nola zabaldu nahi du bere espektro politiko hori, izan liteke ezkerretik, izan liteke abstentzionisten zaku horretatik, izan liteke, ez dakit, abertzaletasunak duen beste zaku zabalago horretatik, ez? Nondik jan nahi du gehiago sortuko nahi? Bueno, guk garrantzia berezia ematen diogu elkarlanari. Esan nahi dute, ba, albait esparru eta espazio gehienen arteko elkarlana, ez, egiteko gauza izateari. Guk garbi dioguna da, herri hontanen norabide aldaketa bat behar dela. Bestelako politika publiko batzuk behar direla. Eta horrek eskatzen duela, batetik gehiengo berri bat, eta bestetik lidergo berri bat. Gehiengo berri bat, subiranista eta aurrerakoia, gure ustez, gizarte mailan existitzen dena, baina termino bueno, politiko, elektoral eta instituzionaletan operatibizatu beharra dagoena, eta eskatzen du, esan bezala, lidergo berri bat. Gure ustez, ba, azken batean ona, ez, ekarri gaituzten horiek nekez eraman ahal izango gaituztelako beste toki batera, ez. Orduan, gure ustez, lidergo hori... Horiek nortzu dira, Euskal Alderdi Jeltzalea nagusiki. Euskal Alderdi Jeltzalea, PSE, PSN, herri hontan, momentu hontan, instituzio gorenetan, nolabait, gobernu, ez, ardurak dituzten horiek. Beraz, esan dakoa, guk uste dugu
lidergo berri bat behar dela herri hontan, eta lidergo hori soil-soilik ezkerreko subiranismoaren eskutik etor daitekela. Alegia, EH Bilduren eta Ipar Euskal Herriaren kasuan EH Bairen eskutik. Hortik aurrera, larun batean ere esan nuen nire interbentzioan, eta hala, ez, jasota dugu herri gaia ponentzian, ez? Gure ustez, ezkerreko subiranismoa gai izan behar da, gauza izan behar du mundu guztiarekin. Kolaboratzeko mundu guztiarekin, nolabait lortzeko akordioak, handiak edo txikiak, iraunkorrak edo behinbeinekoak, estrategikoak nahi bada edo taktikoak, kriterio bakar bat oinarri. Eta da, dena delako akordio, elkarlan edo kolaborazio horiek balio ote duten herri honetako gehiengo sozialen lan eta bizi baldintzak hobetzeko, balio ote duten ezkerreko subiranismoaren erreferentzialtasuna handitzeko, balio ote duten ezkerreko subiranismoaren egitasmoa indartzeko, eta azken batean balio ote duten herri honen eta estatu Espainiar eta Frantziarraren arteko nolabait indarrarremana hobetzeko. Hori horrela den artean, gu bagara, esan bezala, albait elkarlan, akordio eta kolaborazio anitzenak jorratzearen aldeko. Nik aliantza zabalen gai horri helduta beste hitz edo kontzeptua jarriko dizute. Zuke ekintza politikoari efikazia handiago eskatuko diozu hemendik aurrera, mailan esan da, pragmatismoaren bidetik lan gehiago egitea nahi duzue efikazagoak izateko? Bueno, hau ere, aipatu genuen larun batean, ez? Gu ez ginen jaio edo sortu, ez? Ez da gait diskurso autorreferentzialak egiteko, ez ginen jaio edo sortu, ez? Ez da gait purutasun, ez? Ideologiko batean gotortzeko, gu asmo eta bokazio argi batekin sortu edo jaio ginen, ez? Eta da irabazteko. Da irabazteko. Eta gure ustez horrek eskatzen du boterea lehiatzea esparru guztietan, berdin kalean eta berdin instituzioetan, eta eskatzen du ambizio horrekin jardutea. Guk nahi dugu, pentsatzen dugu, ezkerreko subiranismoak albait instituzio gehien gobernatu behar dituela. Asteko eta behin hori ona delako jendearentzat, gehiengo sozialentzat, frogatzen ari garelako, frogatuta dagoelako, ezkerreko subiranismoak agintzen duenean, gehiengo zabalen lan eta bizi baldintzak hobetu egiten direla. Horrek besteari emateare badakar, bat-ematek barruan pentsa dezake esentzia galtzen ari gara, hori zta arrisku bat. Bueno, baino, biratzoko egunean pare bat elkarrizketa egin zizkidaten, argitaratu ziren, eta haietako batean horri buruz galdetzen zidaten, ez? Esaten zidaten, galtzen ari da ezkera bertzalea bere, zagit, esentzia edo bere identitatea. Eta nik esan nuen, alakoak entzuten ditudanean, gogora datorkit, ez, abesti famatu gura. Somos los mismos que cuando empezamos. Zu, nire belaunaldikoa zara, ezagun egingo zaizu. Eta nik nire buruari galdetzen diot, baina zein da erakunde eraldatzaile baten, ez, helburua edo funtzioa, edo misioa. Zer da, beti bere buruaren berdina izatea, alegia, aldakaitz mantentzea denboran zehar, edo da, hain justu bere burua eraldatzeko gauza izatea guztia eraldatze aldera. Guk bigarren hori nahi dugu. Beraz, esaten duguna da, hasi ginen horiek gara, bada bai, jarraitzen dugulako pentsatzen, herri honetan, klase borroka, aldaketa soziala, feminismoa, ekologismoa, arrazismoaren aurkako borrokak, nazio askapenetik pasatzen direla. Alegia, estatu propio bat eskuratzea, erdiestea, eskatzen dutela. Hasi ginen horiek beraiek gara, aldi berean esango dizut. Ez, lehen esan dugun bezala eta azaldu dudan bezala, aldatzeko gauza izan garelako. Alegia, gure burua aldakorra den errealitate horri, nolabait egokitzeko gauza izan garelako, beti ere, askapen prozesuaren mesedetan, eta azken batean, gure helburuetarantz, nolabait, alik, eta azkarren, ez, urbildu alizateko. Baina alor praktikora etorrita, Alderdi Sozialistarekin lehengo astean bilerare izan duzue, edo bintzat, barka, EH Bilduk izan du, Alderdi Sozialistarekin, eneko handu ezarekin, zuzendaritza berriarekin. Zuek ate hori itxi samar ez duzue aurkitu esaten aritzaren honetarako, aliantzak zabaltzeko eta alik eta botere esparro gehienetan egotengo, erakunderik gehienetan egoteko. Ez da, ate hori itxi samar azaldu? Ez da, kite, espero dut honekin inori arazo handirik ez eragitea edo ez sortzea. Baina nik uste dute ontan, garaiotan, ez, oroar, gizartaren esparro ezberdinetan bezala, posture ondi samarra dagoela. Eta esplikatuko naiz. Guk hitz egiten dugu alderdi sozialistarekin,
EAEN, Nafarroan, Madrilen, guk EH Bilduk, esan nahi dute, une honetan, Nafarroan, Txibiteren gobernua sustengatzen ari da, eta hori gauza publikoa eta jakina da, eta Madrilen, egin batean, Pedro Sánchezen gobernua sustengatzen ari da, esan nahi dut hor, harreman iraunkor bat dago, bestalde, jakina da ere, EH Bildu badator Pedro Sánchezen investidura ahalezko egitetik. Badator, bi urtez jarraian, aurrekontuak nolabait ahalbidetzetik, ez? Azken kasu honetan, onartzetik aldeko bozka batekin. Beste horren beste Nafarroan, ez? Kasu horretan astentzioarekin. Beraz, hor, elkarlana eta nahi bada, harremana, gero eta estuagoa gainera, egon badago. Aspalditik. Baina horren zuzte ulertzen duzu, esaten dizute esate baterako, indarkeria irmoki gaitzesteko eskaria berresten dizute, dizuete, alderdi sozialistatik, eta bestetik, ez daudela beraiek proiektu independentista bat bultzatzeko moduan, ez? Definizioaren aurka doan zerbait da, independentista zaretelako. Orduan, hortik zer ulertzen duzu, non daude aliantza horiek ezkerretik egiteko aukera desagertu da? Guk uste dugu orotariko aliantzak eta akordioak, bakarren batzuek uste, edo oroar uste, baino lehenago iritsiko direla. Eta zentzu horretan, berriro diote, postureo handi xamarra dagoela. Zuzendaritzako izenei begira, eta mailan era aipatu da, oia bera, eta horren nolabait ere ezin egunak ere sortu ditu, alderdi sozialistan bertan, Jose Ignacio Asensio izan genuen hemen, Gipuzkoako idazkari nagusia, ostiralean, eta berak hala aipatu zuen gainera, biktimen elkarteak ere, nolabait, keixo azaldu dira, zuritzea dakarrelako, David Plaren irudiaren zuritzea dakarrelako, edo autokritika falta dakarrelako sorturen aldetik. Zuze erantzungo zenieke? Ba, orain arte esan dugun hori bera, ez. Davidek sekulako ekarpena egin dio ziklo politiko berriari. David izan da persona klabe bat, etaren biolentzia ekuazio politikotik behin betiko ateratzeko, eta hori gauza jakina da. Eta David sortun egoteak, eta are, ez, une honetan zuzendaritzan egoteak, zerbait suposatzen baldin badu, eta zerbait baldin badakar da, garaian, ez, duela 10 urte, hasitako bide horren berrespena, eta bide horrekiko apustu, irmo, tinko, eta behin betiko bat. Beraz, horixe, esango genioke, ez, seinale ona da, seinale ona da. Bestalde, Davizi, eta ez bakarrik Davizi, ez? Beste askori urteetan eta urteetan, hamarkadetan, ez? Eskatu zaie politika egiteko. Davizek politika egingo du. Eta hori da egin nahi duena. Eta egingo du gainera, aipatu dudan norabide horretan. Daviz, zuzendaritza hau osatuko dugun gainerako kideok bezala, eta hau ere nabarmendu nuen larun bateko, bueno, zera, interbentzioan, ez? Kongresu bukaerako batzar horretan, naiz eta hau kurioski, ez? Ba, medio askok eta askok eta askok ez duten jaso, komprometituta dago, urriaren 18an ezkerreko independentismoak irakurri zuen edo ezagutera eman zuen adierazpen horrekin. Eta adierazpen hori oso argia zen, bereziki puntu batean, ez? Eta da, etaren biktimekiko nola baite jarreran. Beraz, berriro diot, seinale ona da, David bezalako persona bat, une honetan, sortun, implikazio maila honekin egotea. Zuk sentsazio daukazu ezkerra bertzaleak beste eragile batzu baino pauso gehiago ematen duela, edo eman izan duela orain arte behintzat, elkarbizitzarako, beste batzu daula geldik? Sentsazio baino gehiago, konstatazio bat da, eta esango nuke, ez dela nik egiten dudan konstatazio bat, nik uste dut, gizarte honetan, oso zabaldua den iritzi bat dela, berriro diot, objektiboa delako, ez? Oso nabarmena da, joan den 10 urtei, begiratuz gero, nor aritu den zertan, eta nor egin duen zer. Eta guke frogatu dugu, ezkerra bertzalea, eta oroar ezkerreko independentismoa, bakearen eta elkarbizitzaren aldeko urratxak egiten aritu dela, eta beste batzuk, zoritxarrez, oraindik ere, errelatuaren bataia, deritzoten horretan ari direla. Guk ez dugu hor katramilatu nahi, iruditzen zaigulako herri honek nahi duena bakea dela, herri honek nahi duena elkarbizitza dela, eta zalantzari gabe horiek merezi dutela. Aipatu ditugun ardatzen artean gehiago izatea, esan dugu bat, aliantza berriak lortza ere bai, erakundetan nabarmenago goteko independentismoa, eta bestea,
independentismoa ardatz hartuta Europa mailako mugimenduak sustatzea ere bai, ezta? Esaten duzuelako independentismoa dela herri honetako konponbide nagusia, dauzken arazo nagusiei, subiranotasun handiago izatea konponbide nagusia dela, baina gero inkestetara begira jarrita bintzat, naziotasuna aitortzen zaio Euskal Herriari gehiengo batez, ziurrenera, baina interes independentista hain handirik ez da hautematen, antzematen behintzat. Nola egingo duzu ordan zuek? Azkeneko soziometroak baldin badion, benetan independentista gure herriaren uneko emeretzia autonomia erkidegoa behintzat dela, ez? Ba, guk pentsatzen dugu, eta hau topiko bat ere eman dezake ez, baina enkuestarik onena, besteak beste hauteskundeak direla, ez? Eta gauza bat nabarmena da, ezkerreko independentismoak, eta beraz, independentismoak sekula, ez du izan, sekula, eta ondo diot, herri honetan egun duen babes maila, babes soziala, babes elektorala, eta babes instituzionala. Independentismoak behin ere ez du izan gaur egun duen presentzia instituzionala, eta eragina almena, ez bakarrik Euskal Herrian, une honetan baita Euskal Herritik kanpo ere. Zuk nor sartzen dituzu independentismoan? Zer alderdi sartzen dituzu? Argi eta garbi EH Bildu eta EH bai. Eta EAJ ez? EAJak bere burua independentistatzat dauka. Nik independentistatzat ditut. Besterik da, haien nolabait praktika ez. Eta praktika horrek gure aburuz behintzat azken aldi luze honetan praktika independentista ez, eraginkor eta nahi bada koherente ez, batetik urrun xamar kokatua da. Herritarren gana etorrita ere ez, Ego eta Ipar Euskal Herrien arteko harreman horretan, badaude, erakunde bultzatzen dituzten hartu emanak, akitan Euskadi Nafarroa, euro eskualde izan diteke, baina horre autokritika eginaz, ez dago hainbeste interesik herritarren artean, bi aldeen arteko harreman horretan, horrek erakusten du, independentismoaren ahulezia bat ere, herria ulertzeko modu horretan. Baina ez nator bat, esan nahi dute astapeneko baieztapenarekin, ez berriro diot, nire ustez ez da egia, ez independentismoa inoiz baino ahulago dagoenik, eta ez da egia, kasu honetan herri honetako, ez herritarren gehiengoak lurralde ezberdinen arteko harremana edo indartu nahi ez duenik, kontrara da. Bera, berriki ezagutu dugu naziometroaren, ez? Azken nolabait inkesta. Naziometroak sei hilabetean behin, ematen ditu ezagutzera egindako, ez? Neurketen ondorioak eta. Eta hor, besteak beste esaten den gehiengoa direla. Gehiengoa dira, herri honetan, gehiengo zabala gainera. 165tik gora kokatzen dira lurralde eremu guztietan, ez bakarrik EAEN, EAEN, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Pentsatzen dutenak Euskal Herria herri dela, eta Euskal Herriak herri den aldetik beharko lukeela izan aukera, eskubidea duela, bere etorkizuna libreki erabakitzeko. Bat, baina bi, are nabarmenagoa zen oraindik, are handiagoa, da lurralderemu horien arteko elkarlana handitzearen alde dauden herritarren kopurua, esparru konkretu batzuetan bereziki, osasungintzan, politika ekonomiko konkretu batzuetan, eta bar, beraz, berriro diot, ez dute partekatzen, mantra hori, ez? Bakarren batzuk, behin eta berriro mai gaineratzean, eta zabaltzean interes handia, ez? Agertzen ari dira, ez? Horretan, nik ez dute partekatzen, edo nola ere, behir, hau ere erantzun nuen aurreko batean, ez? Elkarrizketa batean. Independentziaren kontrakoek, baldin eta benetan hori horrela bada, oraintxe dute aukera eta unea, herri honi galdera lusatzeko. Hain ziur baldin badaude independentismo ahul dagoena, eta ez, herri honetan, gero eta jende gehiago, dagoenean mantendu nahi duela estatusa eta gauzak eta galde dezatela. Zergatik ez dute egiten. Galdeketa horretara iristeko ere, alde bakartasuna eta alde bikotasuna uztartu egin behar direla esaten duzu. Nola dira uztargarri alde bakartasuna eta alde bikotasuna? Non egiten dute bat? Guk uste dugu... Zaizagutzen ditugu alde bakarreko bideak, KUPena, esaterako, aldebiko bideak, EAJ-arena, eskerrarena ere bai, orain, eta zuenak biak uztartzen ditu, non? Guk esaten duguna da, herri honek ezin egin diezaiokela uko bere nolabait aspirazioari. Eta ambizioa igo beharra dagoela, eta guk esaterako PNV-eri leporatzen dioguna hori txeda. Da, nolabait, astapenetik bertatik uko egite aukera horri. Esaten duelako, bai, ni ere banaiz independentista, ni ere banago, ez, nolabait herri honen, erabakitzeko eskubidean alde, baina, ezin da,
ezin da, eske begira, Madril, begira, eta guk esaten duguna da, gu ere oso kontziente gara, izan badiren oztopo, ez? Badakigu, ez dela samurra, eta ez dela samurra izango, baina kontxo, ez diez, aiogun uko egin gure eskubide den horri, eta herri honetako gehiengo baten aspirazio kolektiboa den horri, saia gaitezen bederen, ez, mahai gaineratzen, hori, hortzemuga kolektibo berri bat, esan dezagun, herri honek behar eta merezi duela burujabetza, eta hartarako eskubidea duela. Eta saia gaitezen gehiengo bat aktibatzen aldarri horren bueltan, kalean, baketsuki, noski, zalantzari gabe, kalean, instituzioetan, eta gero, gerokoak, esan nahi dute, ikusiko dugu, ez, nola egin dezakegun, eta noiz, aurrera zenen, eta ez dakit, ukere ere ez daukagu obsesio berezirik, ez, biharko ja hartu eta hori, gauza guztiak lortzearekin, ez? Dioguna da, ezinbestekoa dela. Zeren eta ikusi dugu, ez, bien bitartean, beste batzuk direla, adibidez, gure lan harremanak eta lan baldintzak erabakiko dituztenak hemendik 500 kilometrora. Biharko ez, baina noizko zea jotari ere esaten diozuen makale egibitzen dela zentzu honetan, ez? Orduan, bai, horrexegatik, diodan horregatik, iruditzen zaigulako, ea jotak, nolabait, partida hasi baino lehen, ematen duela galdutzat, eta kakotxen artean aitzakia horrekin, partida hasteari ere uko egiten diola. Orduan, gu oso kontziente gara berriro diot, ez dela zerbait erraza oztopoi karagarriak daudena, ikusi dugu Katalunian, baina dioguna da, ez gaitezen izan gu bederen, herri honen aspirazio kolektiboak beheratzen ditugunak, ez, izan gaitezen ambiziosoak. Europak ate hori ireki arte ez da gertatuko agian? Europak estatuen barruko gai bat dela, edo ez dela, onartzen duen arte, ez da independentziarako poso nagusirik emango? Hori zaila da jakiten, ez? Zaila da jakiten, zaila delako ere jakitea zer gertatuko den biei, aste bia bete barru, esan nahi dut. Irekiko dira aukera leio berriak, zalantzari gabe, bide hori erraztuko dutenak, ez, samurrago egingo dutenak, urrutira gabe Eskoziak bozkatuko du bi urte barru, eta gaur bederen inkuesta guztiek diotena da, independentismoak irabazi egingo duela, haixe gainera, erreferendum hori ikusiko dugu. Baina hori horrela bada, gertaliteke, Europan bertan neurriak hartzea, azken batean irudikatzen zaila delako, ez? Europak, bueno, Eskozia bezalako lurralderen eta nazio esan dezagun, haratu eta egin batean aberatxo bati ateak isteak, ez? Beraz, horrek ekar lezake, esan bezala, bueno, dauzen aldaketa bat, eta alako bide baten, bueno, ezarpen bat. Beraz, etor daitezke, sor daitezke egoerak, zeintzuk lagunduko duten, ez? Guk ere, bide horretan aurrera egin alizatea. Guk dioguna da, momentu horretarako prestatu beharra dago, etxeko lanak egin beharra dago, has gaitezen etxeko lan horiek egiten, ez gaitezen besoak gurutzatuta gelditu, edo ez dezagun amore eman partida hasi baino lehen. Hori da guk EAJ-ari esaten dioguna. Rodríguez Jauna, beste 5 minutu kenduko dizkizut lan erreformari buruz hitz egiteko. Eta abia puntu hartuko dugu Jose Ignacio Asensiok, alegia Gipuzkoako Sozialisten idazkari nagusiak utzi zizun galdera horri begira jarri. Eta ostiralean botaziolako Rodríguez Jaunari Asensio Jauna galdera. Ikusten dugu nola nahi bat dugu Rajoyren erreforma alde batera ustea, ba horrelako akordio bat behar dugula. Eta gehiengo bat behar dugula gure Espainiako parlamentuan. Galdera da, hori arrisko jarriko aldugu? Ba, galdera da, zer dela eta ezkerrak ez du beteko eman zuen promesa. Zeren eta alderdi sozialista kanpaina egin zuen, estatu mailako hauteskundetan, bere programa politikoko puntu nagusietako bat zelarik Rajoyren lan erreformaren derogazioa. Alderdi sozialista horrek eta Podemosek, gobernu akordio bat egin zuten, besteak beste, puntu horren bueltan, alegia, PP-ren lan erreformaren derogazioa, ez, banderatzate hartuta. Eta PSOE eta Podemosek akordio bat dute Euskal Herria Bildurekin, joan den urteko aurrekontuen arira, beste horren beste planteatzen duena. Galdera da, hori horrela delarik. Baldin eta badagoen Espainiako parlamentuan gehiengo politiko bat PP-ren lan erreformaren derogazio osoaren alde. Ala bederen, erreforma haren, ez, nahi bada aspekturik kaltegarrienen erreformaren alde. Baldin eta badagoen gehiengo sozial bat, estatuan, zer esanik ez herri honetan, PP-ren lan erreforma haren derogazioaren alde. Eta baldin eta badagoen gehiengo sindikal bat, zer esanik ez herri honetan, horren alde,
zergatik ez da egiten. Zuen momentu honetan, zergatik eta negoziazioak nola daude, ezezkoan sortu ez, EH Bildu, koalizio buruan, ezezkoan dago, ezezko boro bilan, ze beste ideia bat ere gailentzen ari, eta aliga, lehenengo pausu hau egin dezagun, onar dezagun, dezazuen, lan erreforma hau, eta ondoren, urteik aurrera egin ahala, joango gara gauza berri gehiago sartzen, hori ere, dagoelako horre, oinarrian, ez? Momentuz, ezezkoan dago EH Bildu sortu? Oso argiak izan da, bai EH Bildu eta bai sortu, ez? Gu, baldin eta ez badiren erreforma haren, ez? PP-ren lan erreformaren aspekturik larrienak bertan bera uzten, guk ezetz bozkatuko du. Azten gordutan ez da aurrera penik egon zen zu honetan. Ez da inolako aurrera penik egon, eta okerragoa dena, guk impresioa dugu, ez dela aurrera penik egon, hor bakarren batzuk, bueno, hori kondizio edo baldintza bezala jarri dutelako, ez? Zuk, ze hori ematen diozularik nola bai botere guztia, nola espero dezakezu bestelako emaitzik? Eta hori da, Soek eta Podemosek egin dutena. Lehenik, egon bidatu nola baite mahai horretara, ondoren sindikatuak, eta beraz, azken batean, zeo eren, ez? Patronalaren interesen neurrirako edo araberako erreformaren erreforma bat planteatu. Beto eskubidea ematen dut. Por cierto, zeoek, esan adu, oso pozik dagoela, koma bat ere, ez duelako aldatzen, ez, PP-ek egin zuen erreforma hartatik, hori horrela baldin bada, eta horrela izango baldin bada, noski ez ez bozkatuko dugu. Arrazoi nagusi bategatik, guri oso larria, eta esango dugu, oso kezkagarria iruditzen zaigu, ezkerrak, bere burua, ez, ezkertzat aurkezten duten horiek, bere promesei eta emandako hitzari, nolabait, hori ez, uko egitea, ez, oso larria zen, eta horrek auzitan jartzen du ezkerraren kredibilitatea eta legitimitatea, ez? Gertaliteke, ez, guri ere bai, gertaleki guke egunen batean, momentu batean, egindako, ez, bueno, promesa edo agindutako zerbaiti uko egin behar izatea, begira, unea iritsitakoan indararremanak edo dena delako, bueno, mehatxuek, ez, bueno, bestelako aukerarik uzten edo ematen ez dutelako, baina hori horrela baldin bada edo hori horrela balitz, ezkerrak egin beharko lukeena da hori esplikatu, hori azaldu. Hori unidazko zitokatzen zaio. Eta ez, noski, eta ez, egiten ari den bezala, esan edo saldu sekulakoa dela, nola baite egiten ari diren lan erreforma, eta aldaketa, ez delako egia, eta berriro diot, oso larria eta kezkagarria iruditzen zaigu, horrek, oroar, ezkerraren sinesgarritasuna kaltetzen duelako, nola baite jokoan jartzen duelako, eta kontrara, eskuina eta are eskuin muturra elikatzen dituelako. Azkena, Rodríguez jauna, EH Bilduk kasu honetan, zenolako erantzukizuna sentitzen du Sánchezik gobernuan eusteko? Alternatiba zeina, zuzera horrek esan diazu, eskuina, eskuin muturra, ondorioz ze erantzukizun sentitzen du Sánchez horre Moncloan eukitzeko edo ari eustekoan? Ba, EH Bilduk orain arte frogatu du erantzukizun handiz, ez, jokatzen aritu dela eta jokatzen ari dela, baina hori da gauza bat, eta beste bat, edo zer gauza, ez, onartzea. Hori ere esan zuen EH Bilduk. Gu, noski, badugu mandatu bat, argia, gizarte honen parte importante baten aldetik. Nolabait, esan diguna, eskuina eta eskuin muturra, aldala, gobernuetatik kanpo mantendu beharra dagoela. Eta hala egin genuen, beste horregatik egin genuena. Baina aldi berean esan genuen, baina kontuz, ez dezala inork pentsa, hau, txeke txuri bat denik, ez, azken batean nahi duena egiteko, bestela esango dut, azkenerako eskuinak egingo dituen politika berdinak egingo badituzu, ba, esan dut. Horrein digere pazientzia ere usten diozue. Ba, hori ere esan dugu. Hori ere esan dugu, bueno, orain goan, dirudien bezala, Soek eta Podemosek, bueno, beste aliantza batzuen, edo bederen beste akordio batzuen, ez, aldeko apustua egingo balute, gu noski ez gara horregongo, baina horrek ez du esan nahi, hori ez, galdutzat edo amaitutzat emango dugunik kakotxen artean partida, ez? Ez ez, badugu aipatutako ardura hori, badugu, ez, aipatutako kompromiso hori, eta jarraitzen dugu pentsatzen, gobernu honek nahi izan ezkero, eta borondatea izan ezkero, askoz ere gauza gehiago egiteko modua eta gaitasuna izan baduela. Bukatzeko orain bai, bihar guren Uxue Barkos egongo da, gero abairen bozera baina, Nafarroko parlamentuan, eta arentzago galdera bat eskatuko dizut. Bai, nola imar dut? Horra xa, bai. Ara, ados. Bai, bueno, hasteko, hori bat da, nik galdera bat luzatu alizatea
herri honetako, kasu honetan, bueno, Nafarroako lehendakari ohiari. Behin entzun nion, entzun dizun, esanez, ez, Nafarroarako, ez, eta EAE-erako, nolabait, harreman eredu konfederal bat, ez, nahiko zenukela, eta beste horren beste, ez, Nafarroa, EAE, eta Espainiar estatuaren arteko harremanetarako, ez. Alegia, bueno, gisa planteamendu, ez, konfederal baten aldeko apustua, ez, egiten entzun nizun, ez. EH Bilduk, bueno, EAE-en bederen gisa horretako planteamendu bat mahai gaineratu du, ez, independentziarantzko, bueno, tarteko urrats gisa, ez. Galdera da, izan daiteke planteamendu hori, planteamendu bat zeinaren bueltan, ez, Nafarroan, bueno, geroa baik, eta EH Bilduk indarrak artikula ditzaketen, eta, bueno, aman komunean bide bat egin dezaketen. Hala xe, aldetuko dugu bihar Uxue Barkosi beraz. Eta bukatzeko orain bai, azkenengo galdera, EAE-ren barruan nahikoa zalaparta badabil, eta sektore kritikoko hainbat laguni kaleratzeko, nola baitere, espedientea ez dakit, nola deitu edo bintzak kaleratzeko bidea ere zabaldu da, hainbat kide. Honek EH Bilduren proiektua nola baitere igatzen du, koalizio horretan EA Eusko Alkartasuna ere kide den neurrian, zabalaraz egiten duzuzuk, sortuko idezkaritzen nagusitik. Bueno, azteko eta behinik errespetatzen dut, bestela izan ez daitekenez, ba, EH Bilduko gainerako, ez, antolakunden bueno, barne bizitza, eta zentzu hortan ez dute horri buruzko nolabait aipamenik edo iruzkinik egingo, ez. Hortik aurrera gauza bat da nabarmena eta objektibo, ez. Lehen ere hitz egin dugu horri buruz, eta da EH Bildu egunetik egunera indartsuagoa dela. Prebizio bat ere egingo dute, eta da asko gara, indartsu gaude, baina oraindik ere gehiago izango gara, indartsuago izango gara, eta aurrekoan esaten nuen bezala, laburrean ez, dago urrunegi EH Bilduk herri honetako instituzio gorenak ere gobernatuko dituen eguna. Ez duzu aparteko kezkarik beraz, besteen etxean gertatzen denaz. Ez. Barkaiz Rodríguez, sortu nahi idazkari nagusia, berretxi berria, zauzten urteetara, kostumatu da Euskal Telebistara etorri zen, eskarrik asko. Eskarrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Amarrak eta amar minutu jaun antreok, egunak zer ekarriko ari behira ere. Jarriko gara orain, Oiane Balkorarekin, Oiane. Bai, Iban, ba, eguneko arretaguneetako bat epaitegietan jarrita daukagu Donostian. Gipuzkoako lurralde auzitegian ustezko serie bortxatzaile baten aurkako lehen epaiketa hasi baita duela 3 urte. Beasainen emakume bat bortxatzea leporatuta eseriko da gaur akusatuen aulkian. 9:30etan zen hasteko epaiketa. Oiana Sarasola, egunon, zer dakigu? Egunon, bai, 9:30etan hasi da epaiketa hori eta gaur deklaratuko dute bai akusatuak eta baita biktimak ere. Biktimak bideokonferentzia bidez deklaratuko du eta ikusteko dago akusatuak zer egiten duen, izan ere aurreko galdeketa